Gure programan beti gaude txokoz txoko jendeak elkarrizketatzen eta txokoak ikusten, baina gaur egun berezia dugu. Gaurkoan Ilundain Fundazioa ezagutuko dugu, Iruñerritik oso gertu dagoena. Hemen Mikel Lasarte dugu esperoan. Eta bera, hemengo koordinatzailea da, baina ez hori bakarrik. Arte izugarria egiten du Ilundainko kaletatik. Gaur Mikel Lasarte, ongi etorria Mikel. Bai, arratsaldeon. Gure programa normalki Iruñerriko txokoak ezagutzen ditugu eta gaur ez ditugu antziko, baina Iruñerriko txokoak gehiarte arran dezakegu, ezta? Bai. Zein da zure ogibidea, zertan aritzen zara? Bai, ni ogibidez hemen Ilundaingo baserri eskolan aritzen naiz eta bertako natur baliabideen koordinatzailea naiz. Bale. Noski, ez dugu aurkeztu, baina Ilundain berez zer da? Herri bat, auzo bat? Herria da. Hau 1940 urtean edo utzi geratu zen eta Nafarroako gobernuak erosi zuen herria osoa. Eta duela 30 urte edo sortu zen Ilundain Aritzberri Fundazioa. Hasiera batean, arazoak zituzten gaztetxoekin eta lan egiteko prebentzio programetan. Eta horrekin batera, baserri eskola sortu zen, eta geroztik azken 30 urte hauetan ingurugiroaren hezkuntza lantzen dugu. Animaliak zentroan izan da, ikusten dut materializazio prozesu bat iten duzula. Zein da zure artea? Bai, nik eskultura egiten dut motozerraren laguntzaz. Gehien bat motozerrarekin, da gero baita tresna txikiekin egiten dut. Baina, animali eta eskultura edo zer mota egiten dut eta motozerra desberdinez baliatuta, tamaino desberdinetako motozerrak erabiltzen ditut. Azal dezagun zein den prozesua, zein da lehengaia, ze pausu jarraitu behar diren? Hemen adibidez daukat basurde bat egin berria, gaur egin dut, bai, basurde ederra. Honek enbor handia eskatzen zuen, tamaina honetako eskulturak enbor handi bat eskatzen zuen. Eta, kasu honetan, ja bagenekien zerratera eta horretarako lehengai egokia bilatu behar da. Beste batzuetan, enborraren tamaina eta formaren arabera pentsatzen da zer egin. Baina kasu honetan alderantziz egin dugu. Bagenekien basurde atera nahi genuela eta horretarako lehengaia bilatu dugu. Lehengaia behin hautaturik, zein da hurrengo pausua? Motozerraekin hasi kris-krasin, ala neurriak hartu behar dira? Bai, aurretik margotu, proportzioak eta pixka bat aztertu, formak, anguloak, aurretik probatxoren bat egin eta gero ja motozerrarekin egin lana. Behitu, orduan, lehengaia prozesu aparta, eta gero zein da hirugarren pausua? Erakusketa bat egin, saldu? Bai, nik normalean enkarguz egiten dut lana eta gero lan asko egiten dut herrietako festetan deitzen didate Euskal Herria eta Espainia osotik eta alde batetik bestera ibiltzen naiz. Aurten askoz ere gutxiago, baina hala ere zerbait egin dut. Zure eskulturak itearren, zein da zure inspirazioa? Hemen adibidez baserria daukagu ezta eta horko animaliak izango lirateke inspirazioa? Bai, denetarik egitea gustatzen zait, baina gehien bat animaliak eta egiten ditut, bai. Erakustaldietan eta normalean animaliak eta eskatzen dituzte. Batzuetan libre uzten didate eta beste batzuetan eskatu egiten didate txakurtxo bat egiteko edo lekuko kulturaren arabera horri dagokion zerbait egitea eskatzen didate eta gustora egiten dut. Bizarringi.
basurde hontan adibidez, zenbat denbora pasa duzu lanian? Hemen 6 ordu edo pasa ditut. 6 orduan tita? Bai, tita. Bai, motozerrak abantaila du lana azkar egiten dela. Hau beste tresna batzuekin eta egiteko denbora gehiago behar da, eta bueno, teknika ongi dominatu ezkero ere detaileak eta egin daitezke. Teknika menperatu behar da, zen nahiko arriskutsa izango da bestela, ez da? Bai, eskarmentu pixka bat behar da, bai. Eta zure kasuan nondik ata duzu teknika? Nahiko helduta hasi nintzen eta engantxatu egin zidan, eta bueno, probak egin eta pixka bat autodidakta izan naiz honetan, eta oso nire pasioa dela esan behar. Beraz, pasio hau iten ahal izateko, lehendik zu aritu zira lanian, ez dakit, egurriten edo? Bai, nire anaia zurgina da eta txikitatik egiten nuen taila gubiekin eta pixka bat jorratu dut, bai. Hortaz, txipitatik kusita, izugarrizko makina zara, ez da? Hortxe aritzen gara, borroka batean, bai. Errandu zu leheno, Ilundaiko Fundazioan koordinatzaile zarela, noski, zure artea eta Ilundaiko Fundazioa nola daude biak elkarrekin bizitzen? Erran nahi dute, nola daude, erran nahi dut, jendea egiten daunat zure arteak ustera da, zuk erakusten diezu haiei? Bueno, hemen jende asko etortzen da, Ilundaingo baserri eskolara, urtean 5.000 pertsona etortzen dira, gure baliabide ezberdinak ikustera, eta bueno, gure lana aberasteko sartzen ditugu artea eta hezkuntza lotuta daude, bateragarriak dira eta probestu egiten ditugu. Eta Ilundaingo baso bizidunaren kasuan uztartu ditugu basoaren gestioa, artea eta ingurugiroaren hezkuntza. Orduan, uztarketa hori nahiko modu naturalean eta erraz sortu da hemen Ilundaingo baserri eskolan, bai. Bai. Noski, zure eskulturen iristeak, ze suposatu du zure artearen iristeak, ze suposatu du Ilundaire herrirandako? Erran nahi dute, jende gehiago egin da zure obrak ikustia? Bueno, hemen gehien bat baserrira animaliak eta ikustera etortzen dira, baina basoaren kasuan, baso biziduna egin genuenetik 2015ean, bikoiztu, hirukoiztu, laukoiztu jende izugarri etortzen da asteburuetan ibilbidetxoa egitea. Eta bueno, horrek egia esan ilusio handia egiten du, eta bai, oso gustora egia esan. Gero COVID-a dela medio ere, jendeak ateratzeko beharra dauka eta asteburuetan hau jendez bete egiten da. Jendea gingo da eta kusikotu batean absurdea txerria, zeintzu dira zure obretan agian gogokoenak? Bueno, ontza asko egiten ditut, arranoak, txakurrak, denetari pixka bat. Beti gauza bera egitea ere aspergarria bihurtu daiteke eta orduan probatzea eta gauza ezberdinak egitea gustatzen zait. Zure ikasleen artean arrakasta dauka teknika honek? Bai, gustatzen zaie. Aurrek ere egiten ditugu horrela erakustalitxo batzuk eta asko gustatzen zaie. Artea ere, bueno, ingurugiroaren hezkuntzan sakontzeko eta oso ongi etortzen da. Istripurik hau idekoan? Bai, gertatzen dira, baina, bueno, hemen importantea da oso zentratuta eta konzentratuta aritzea. Eta horrela, behar akatzen bat egin daiteke, baina, bueno, normalean hasitako lana ongi bukatzen dut. Eta probak ere nahiko ongi egiten ditut. Basurde hau egiteko edo beste taila berri bat egiteko, beti aurretik komeni da margotzea, proba txikiren bat egitea, edo motozerrarekin ere korte batzuk ematea, ze beti akatsak ateratzen dira eta gero lana benetakoa egiteko jakin behar duzu ze arrisku edo topa ditzakezun. Bai. Beno, gu txundituta geratu naiz zure lanaikin, ikusten dut horre bat dela zerri txipiat, ezta? Eta, bueno, Ilundain ezagutuko dugu eta bien bitartean zure obrak ezagutuko ditugu, bai? Oso ongi. Goazen.
baserri eskolain ataria hartu dugu, ezta? Eta hemen zure bi obra txokusten dugu, zakurra eta ontza. Guazen lehenengo txakurrai buruz hitz egitea. Zenbat denborako lana eskatzen du txakurrak? Bueno, hau oso aztertuta daukat, eta, bueno, bi hauek, eta erakustaldietan 20 minutu ordu erdian egiten ditut, gutxi gora bera. Vale. Oso, baina hauetakoak asko egin ditut, Bai. Hauetakoak ez dakit, ja kontua galduta daukat. Da, bueno, jendeari herrietan eta asko gustatzen zaizkien gauzetakoa dira, bai txakurra eta baita ontza ere. Zure ikaslei hauek erakusten dizkizu iten? Bai, batzuei bai, baina bueno, ez da erresa, ze motozerra tresna arriskutsua da, ongi menperatu behar da, bota eta arropa bereziekin ari behar duzu lanean istripurik eta ez izateko. Orduan motozerra erabili ahal izateko aurretik ikastaro batzuk eta egin behar izaten dira, eta orduan... Orduan bai hasi eta erabili. Hori da. Zure ikasle kutxura bera, ze urtekoak dira, zenbat urte ikuste? Hemen baserrira etortzen direna gehienak gaztetxoak dira, 3 urteetatik hasi eta 12 urte bitartekoak. Eta gero Ilundainen bertan badaude hezkuntza profesional programa ezberdinak egiten ari diren gazteak, 15 eta 18 urte bitartekoak gehienak. Eta bere erran nahi dute haiendako, bada agian ontza edo zakurra sobera zaila dira, baina beste animaliaren bat baduzu haietako egokitua? Bueno, loroak eskatu izan dizkidate, bueno, beraien hezkuntza programetan eta lantzeko baita ere, eta bai, egiten diet eskatzen dutena. Bestetik ikusten dugu hemen, badela, zakurra, hau pixkat, hau da saltxitxa, ez? Bai, hori da, saltxitxa txakurra. Banku ezberdinak dira, nola baita esateko. Kasu honetan eta hortan, lehen gaia ezberdina da? Bueno, pinu berdina da. Hau da larizio pinua, hemen bertako menditik ateratakoa, baina, bueno, tamainak eta ezberdinak dira bai. Zuk zeuk lortzen duzu lehen gaia? Bai, hemen Arangurengo udalak ematen digu baimena, basoa kudeatzeko eta behar duguna erabiltzeko, eta bai, behar den garaian eta ilargian botatzen dugu egurra eta ateratzen dugu traktorearen laguntzarekin. Suposatzen dut, zure etxean ere horrelako mordoska izango dituzula. Bai, ja, orain eraikin berezi bat ari naiz prestatzen dena gordetzeko, ze daukat ja etxea beteta eta ez daukat lekuri gehiago gordetzeko. Diogenes pixka bat izango duzu, ezta? Hainbat gauzakin? Bai, botatzeak, azkenean hasieran egindakoak eta bota eta oparitu eta asko egiten ditut baita ere. Honek ere, hemen fundazioin erdian zure obrak egoteak, horrek ere esan nahi du, zure marka fundazio guztian dagoela, ezta? Bai, hemen Ilundaingo eremu osoan gauza asko dauzkate eginak, motozerrak abantaila handi bat du, lana azkar egiten dela, eta orduan denbora tarte txikitan egiten dut, eta hortxe daude, bai, Ilundaingo ezaugarri berezi bat. Ez genuke erranen motozerra batekin hainbat gauza egin daitezkela eta arte egin daitekela, ez? Bai, egin daiteke. Ez dakit, beste toki batzuetan, obra gehiago dagoen, edo zure gogokoena ikusezak egun? Bai, pixka bat goraxiago gehiago topatu ditugu. Hauek, zakurra eta ontzari adio horrenen dugu, hau zen beste ikustea. Ederra, nondik sortu zen hau? Bueno, zuhaitz hau
gaixotuta zegoen eta bota egin zuten, da bai hor geratu zen da esan nuen, jo, hemen zerbait polita egin daiteke. Eta, bueno, pentsatu eta egin, hau izan zen lehenengo lanetakoa, hemen egindako lehenbiziko lana, eta, bueno, nahiko gustora geratu nintzen, eta, bueno, hortxe dago, ja badira urte batzuk. Noiz egin zenuen? Enaiz ongi oroitzen, 10 bat urte edo izango ditu honek gutxi gora bera. Ze forma sortu dizkiozu enborrai? Bueno, enborra nahiko bihurria zen eta forma horiek aprobetxatuz atera nituen personai edo taila ezberdinak. Haien artean ze ikus dezakegu? Badela gizon bat? Bueno, hor bai, Basa jauna edo, esan daiteke, basoen nagusia, zaindaria. Eta gero, bueno, hor suge bat ikusi daiteke, iskin batean, bai, zuhaitzaren bihurri horiek, bihurgune horiek aprobetxatuz, da gero, bueno, ontza eta hauntz bat, eta barrazkiloa, eta, bueno, denetari pixka bat dago hemen. Noski, zure lanian garrantzitsuena agian izan daiteke dimentsio ematea, ez dena laua gelditzea, baizik eta dimentsio ematea eta motozerrak daukan artia edo zehaztasuna lortzia, ezta? Bai, hori da, eskulturan volumena oso garrantzitsua izaten da, eta hori bere proportzioekin eta lantzea oinarrizkoa izaten da lana ongi ateratzeko. Basa jaunak usten dugu hor, euskal kulturanen partaidea, zure lanak beti euskaraz dira nahi dute, euskaldunak dira zure lanak? Bai, bueno, euskaldunak gara, ni baserri batean jaio nintzen, gurasoe justora zekiten erderaz, eta bueno, horri lotuta gaude eta bai horren inguruan beti egiten ditugu. Bueno, euskarari, gure kulturari eta naturari lotutako gauzak. Niri asko maite dut natura eta naturarekin oso hurbil sentitzen dut eta horren inguruan egiten ditut. Eta horren arira, zure ikasleak euskaraz ari dira, gazteleraz? Bai, baserrira bisitan etortzen direnetan, gutxi gora bera erdia euskerazko ereduetatik etortzen da, eta beste erdia gaztelera, inglesa edo beste ereduetatik. Eta fundazioan nola ikusten duzu euskararen presentzia, ongi? Bueno, bai, inguru giroaren hezkuntzan ari garen artean, ja denak euskaldunak gara, beharrezkoa baita, euskerazko eta erderazko taldeak hartzen ditugulakoz, eta, bueno, nahiko ongi dagoela, edo euskaldunen portzentaia nahiko polita dela esan behar gure enpresan. Zure hurrengo proiektua eskulturan zein da? Bueno, hortxe dago, orain Berriozarreko udalak eskatu digu, Azitxo ibilbidean hori duela 3 edo 4 urte egin genuen, kalean dauden eskulturak eta asko sufritzen dute, eta bai oso pozik dago egia esan udala proiektu horrekin, ze jende pilo bat ibiltzen da, Azitxo ibilbideko zera horretan, eta basurdea eta igel erraldoi bat eskatu dizkigute, eta, bueno, horietan ari naiz orain buru belarri. Eta noiz izango dituzu gutxo gara? Urrengo asterako. Urrengo asterako? Behin hasi ezkero, bukatu arte pakerik ez, eta orain zentratuta nago, igual bihar bertan bukatuko dut. Behin hasi ezkero ezin bukatu, ezin utzi. Ezin utzi bukatu arte? Hori da. Bueno, jendeari esango diogu, Berriozarrera joateko, gure Mikelen obra berriak ikusteko. Guk hemen utziko dugu gure programa, non ikusi dugun, aizkorarekin edo motozerrarekin horrelako arte ederra egin daitekela. Eskerrik asko.